Hasiera baten, joan nintzen abenturan bila, prestatu naukan dena, baina hasiera baten ikusi nituen zeintzuk ziren partaideak eta fuerte ikusi nituen, eta nik bai gogorra iruditu zidan lehenengo egunak, baina esfortzuak bere zariak ditu. Eta premio emateakoan, nire izena entzutakoan lehenengo postuan, hitzik gabe utzi zidan. Bai, gainera hemen etazi moduan ikasten nahi geha, eta diferenteagoa da, komunikazio gehiago irakasleekin eta eramangarriagoa da. Gustuko baduzu, sakondu pixkat, irakurri pixkat eta ikusiko duzu nola badauzten tema batzuk interesgarriak diena, eta hemen sakontzakoan ikusiko duzu gustuko izango zu.